bueno, ba, erabaki egun azkenean izan da, biak editugunez, ba, pixkat ez gurutzatzeko eta pues, ade batetik anzartu eta bestetik anateratzeko estrategia eraginitz, eta pixkat ez batean gurutzatzeko eta distantzia hori mantentzeko. Eta, bueno, gero bide bat ez, terraza aprobetxatuz, pues, ez terrazako zerbitzu eskenaz. Terrazen batuta daukagu, pene bat egu, justu azte honetan eguraldi txarra datorrelako, eta horrek azkenean, pues, jendea ez da horren estetoriko, baina, bueno, azkenean, irekitzen saiatu gara, pues, pixkat auzoa eta animatzeko, eta jendea ere bai animatu. Azkenean moldatu egin margera ez, hori gustatuko ditzai guke, pues, tabernan pixkat, bueno, garaitasun hori ematea, terrazak gehiago militatzea, eta jendea egitea, eta aprobetxatzeko egunak, eta terrazak eta gainetzeko, gauza guzti, paseo bat. Gracias.